66 berrogeita mazazpi, berriz ere garaipena etxean, baina orengo partida honeko larri ibilida, ez? Bai, hasieran nahiko ondo hasi gea, abantaiatxo batzuk lortu iteu, markagailun aurre egin deu, baina gero bigarren laurden erdialden partida usteko aukera genaukanen, ba, akatsite xentein ditugu, eta beraik markagailun gerturatu dira, puntu bakarreko abantaiakin iritsi gea atxeen aldia, eta gero hirugarren laurdenen, ba, defensa gogortu deu, atzen sendo ongeanen, ba, kontrara sonateratza lortu deu, eta maieran, ba, kalidadezko hirulau jokalditan, ba, partidua gure aldera bakitza lortu deu. Aurreko partidua ere etxean izan zen duten, oraingoan ere etxean jolastu duzue, horrek aldeko zer egiten lizue? Etxean jolaste denen, nik uste joku hobegoa ite deula, batzutan presio baiturri bat ere bada, ze, ba, zure zaletu nahorren jolastezu, gauzak ondoin dituzu, eta etxetik kanpo, ba, beste askatasun bat daukagu. Baina tempora hasieran begiratu genuen kalendaria eta hasita segitun bi partio etxen genuzkanen, ba, forte iritsin egin un momentu honetan, ba, biak irabazi eta zelkapenen aurreiteko, baina azkenen bitik bakarra irabaztea lortu dugu. Bitik bakarra irabazi duzue, baina hala ere oso emaitza honak ari zarete lortzen, ez? Bai, hala ere hasiera baten, ba, indegun aurre denboraldiakin espero genuen pixka gora gotea, lehenengo partidun kalen genuen, zeu izan da guain arte okidun akatsik haundina, lehenko hasten, ba, txampona berein alde atera zen, eta zan partidu bat irabazio galdu genezakena, baina orain goz daukaun bakatx larrina da lehenengo jarrunaldi hoi, Bilbon galdu genuna eta nik uste arantza hoi ateratzea kostako zegula. Bueno, naiz eta bitik bat irabazi etxean oraingo honetan puntu bakarrarengatik izan zen, galdu zenutena, eta urrengoan berriz kanpora joango zarete? Bai, urrengo asten Gasteizen daukagu, Araberriren aurka, talde gazte bada, ba, selkapenen gora nahi duna, eta ez dizkigu gozak bat ere erreskarriko, azkenen gure ligan etxetik kanpo irabazte oso zaila da, jolastien partidu begiratzea besteik ez dago, normalen beti etxeko garaipenak izaten dianen, eta ba, saiatuko gea garaipen bat eskuratzen, eta ber olaia sailkapenen aurrera pauso garrantzitsu bat ematen da, ja behingoz goikaldean kokatzen da.